Listo, Manol, hemen txegaude sukaldia. Sukaldia alai askua, ezta? Bai, oso polita. Hori da. Oso polita, eta ban, platerak ingo ditugu politak, goxuak eta jateko modukoak. Hala, espero dut. Hala, espero. Esan dezu lehen da bizi, zainzuriak egingo dituzula beteta. Bai. Beraz, osagaiak esango izkizuet lehen da bizi. Zainzuriak, tipulina, irina, gurina, arrautzak, zainzuri salda, txangurro mamitua, esne gaina eta kilore olioa. Osagaiak esan ditut eta hasteko prest. Bueno, hasiko gera esparrago betetzen. Hartuko txugu Galanta esparragoak. esparragoak, Bai. Bai, tamainuz behin eharrak. Bueno, hau iriki dugu, Hori da, bai. beste irikiko dugu. Eta zainzuria bezer dira lata extra handiak, o... Cojonudos. Hori da. Eta nola, dena fibra dan, Bai, iten da, hola, ustu pixkat. bai. Hori bera, pixkat, hor leku egin, txangurro mamila zartzen. Hori da. Hori da. Irugin eko izangoa. Bai. Noan hartuko dugu txangurroa. Hori da. Txangurroa egiten duzu lehen bizi egozi eta gero dana mamitu, ezta? Bai. Gero errepasatu ezur txikiak eta kentzeko, Bo, eta, Hoi nire emazte egiteu. Zure emazteak. Eskua hona du. Hori. Emazten izena, behin baino gehiotan irtengo da bere izena. Hombre. Berekin sukaldian, beak sukaldean egiten du baitere lana? Ez. Bea komedorean, komedorean, eta hori da. noan mostradorean. Moa mostradorean. Eta... Bezeroakin kontakto direkto esaten Bai, ezta? bai. Ni baino txuro bio du. No. Bueno, betitxu, noan Bai. irinen pasako txu, eta arroltzean. Noan imazu arroltza txikiten hasi? Bai. Laurak, Bueno, pare batekin igual nahiko? Bai, paratekin igual niko Hori dira. da. Eskutxu ingo txu. Bai. Batidoria. Hori da, bai. Iarki ba. Hori da. Hori da, bakizu lehen da biziko eguna, gauza nun dauden ikasten, hori gertatzen da. Bai. Martxa hartu bilte artean, ez da? Bai. Ikasi arte. Hori da. Ni holako zuakin no itxuta, Saltza behituta. Hau Erresa da, izangoa. Hau izangoa, eta eman, gehi, zuk nahizun arte. Hola xin, Bai. sortzilean ondo, ez da? Ondo da, ez da? Bai. Hori, bai. Bola hontan martxa gauza asko jartzen naizea, Bai. Lana dominatzen duzu, baina leku aldaketa, Bai, ez da batea, erreza bestea. izaten, Hori da. Bueno, irinean Pe hau pasako txu. aldaketan tia, ez da? Irinean pasako txu, bestela arroter luke hartuko. Hori da, amitxa. Nahi zanezko zapalea botatzen izu? Hemen, igual botazio beto. Bai. Botame. Zainzuria luzia da, hobeto moldatuko geha. Bueno, berua dago, Listo. hasiko geha ja arroltzetan pasatzen. Bai, Biten edo biharko txut. baina, nire kontu. Zaila emate baino oso horreza da, Eta bete leiteke, Ikusi jaz, guretzako, ez da izaila. Ikusi du nola zabaltzen da, erditik kendu diogu fibra eritzu duzun barruko mamila, bete, Bai. buelta eman da listo. bai, Hori da. Asko egia ikasten bolara hontan, buelta eman leiteke Listo, zu. bai? Eta etxean bete leiteke izuki jaumatuakin, erreso izango litzake, etxeko bat entzat. Bai. Baina oso gelitzen da, Horrega espikoak ere bai igual, ez da? Baita hor, ez duguekin de kombinaziona da. Eozin gauzekin, hola luzean, pieza batean, erresago Bai, eta bat. espikoa baita ere, zekin gaztakin bai, hori igual gazta urtu ingo da, ez. Gazte urtu ingo litzake. Hori. In leiteke, baina Bai. errestazun emateatik etxeko izaten Hori du. da, bai. Hau izan ingo da, Hoi egina dago. Zetik esparrago egina daude, Bai, hori da. konserbakoa dira. Bai, atengo ditut, Bai, atera. kontuz, Bai. Bai, humedadia baitako esparrago eta horretik txitsi, baina gauz gutxi. Listo, Manol. Listo, hori da. Eta? Hori da. Noan enplata tengo jo. Bueno, lehenbizin behar dugu bere saltza. Bai, Ingo dugu belute bat. elute bat.
Hori da. Mantekila. Gurina, Gurina. irina, eta gero pentsatzen dut belute barin bada, esparruen salda erabiliko dezula, ezta? Hori da. Bai, belute azken finean da, bexamela egite Bexamela bezala, baino- baina esniakin erabili berrian, arraiz Salda. salda, hori Bai. da, arraiz saldakin egin da. Batido txiki bat dago. Hori da, Etxeko bai. bezala nabil. Bai, tipula hortzen dakau, Bai, tipula mina pixkate mantekila ningo jo. Abek listo, honekin bukatu Bai, dugu, ezta? bukatu Atzea dugu. orduan. Tabla, pasako dut pixkat. Hori da, bai. Hori da, nik hau zaitu dizut. Bi hundu inberdo mantekilan pixkat. Tipulina pixkat. Barke. Oan, kasu honetan, merkoi hartzunen, zuk eguneko menuekin gehiun duzu lana berez, ezta? Bai, ja karta ez dute egiten. Ja, ameketakoak Horrela, eta gero eguneko menua. bai. Hau listo, Goizo altxatzen gea, gauz desberdina da, txeko desberdina da. Oso, zioro desberdina. Baina Bai. zu mantenduko duzu betiko bezeruentzako larun bat goiza irekita, ezta? Bai, goiz azten gea, lan batetan behan dixo, bestela lautako irikila dago. Bai. Baina adibidez, gauz berezia jateko eguna proposa larun bat baita ere, ezta? Bai, ameketakoan. Amekitakoa. Ameketan izten da lan batetan. Eta goiza. Baina astelenietik ostirala irikitzeko lautatik, lauta. Goizeko lauta. Bai. Beste mundu bat, Goizeki hau da behar beste da. mundu bat. Hori Eta da. gu lehen txojutegea bolleriak, iteko eta ikusiko dupuztun Bai, batean. pixkanaka. Danak egu horrenungo gune ez ditugu kontatuko. Bai, hori da. Erki, bau Hola ikusi dein egunero. Hori da, bai. Pues hoy ya neko du, Bai, Baina egina pixka botako dugu. pixka bota, hola xen. Ba, neko izango, barilla. Hortzen barila, berekin. Pixkatu ondo prefitu. Bai, Irinen gustuak eteko. Hori da. Hau berua balit, lehen ingo genduke, baina bueno. Bueno, baina ez da prezikan. Hori Kantitateak da. oso txikia dira, berala Bai. birutuko da. Hori da. Ba, Hori. hoize jon lorituko pixkat irekiten astean egin. Bai, zituan, irina bota diozu, eta beak lorituko du, ezta? Bitatean plater poli batien jarkongo geha, esparrabak. Hori da, mira, platera. Zainzuriak. Zainzuriak. Hau ziritzen, platera hau dotoria, ezta? Bai, elegantia, bai. Elegantia. Bizka, fuerzo. Mira eso. Hola, xen jarri. Hori da. Iruale, errezio galanta, ezta? Bai. Ole jartzen dut, iruale. Bai, Bai. Honra. Ni- Errezio, bai. Behatzi amabiko frutuak egiten da, lase, baina, bueno, gaur handixo egaretu, telebistan diretzen bagizu. Hori da. Politenak eta ondillenak aukeratu behar, ezta? Bai. Txarrestazun emateko. Baita ere, Baiatze balin baek, Esto, hemen ez duk idikan. Hemen dan ondortentzen da. gero ezagunak ez diete barkatuko. Bueno, Bai, beno, honek ja, gorputza badu. gorputz hartu du. Ez ne gaina pixka botak edo jo, Bai, txurizio jarteko eta gusto suabizatu ditu egizko. hori da. Eta katza puntu bat, mango duzu? Ez dut uste, konserbakoan nola dian, Berak, bai, bai. Gazitasun Ondo dago. Ondo dago. bai. Baleko ordu. Orduan, lan jarriko dugu gainean, bakatu? Listo, bai. Bai. Hori da. Batzu tipule txiki zailek ez dienak birrindu eta listo, ez da? Bai, Hori baina da, baina gozatu gu- itau, Bai, gozatu behin, ez ezan geho batzuk, puskita txiki horiek eta ez dakiz, ez zaila Pasatu gustatzen da. leiteke Hori da, pasapure nahi izan ez pixetik. geho pasa eta listo, baina Eta noan ez perjila, da hor dau, hemen, perexila bizkat, apaintzeko, txuriekin oso politak elitzen da. oso bai, hori da, fin. Eta Ba, hoxin bueno, izango litzake zure bai. lehen da biziko platera, ez da? Bai, hori da. Itxura, notoria. Gure xefaren azken ukituak ezan eta bere lanatok. Zainzuriak erditik zabaldu, txangurru mamiaz bete, irina eta arrautzetatik pasa, eta kilore oliotan frijitu. Gurina urtu, tipulina txikituta gehitu eta zuestitu. Irina gehitu, zainzuri salda bota
esne gaina gehitu eta guztia ondo irakin. Perrexilarekin apaindu. Bueno, prest. Zure lehendabiziko platera dastatzeko. Itxura honekoa, ez? Bai, Hola xena, ziberraztia, ez da? bai, espero dut. Hori da. Txinonera jarroek. Saltza bizkat gainetikan. Kompleto, Saltza gogoratu guztioi belute badala, ez da? Bai, hori da. Bexamela, baina esniakin imerrian, bere zaldakin, zeizu zaldakin. Karo, biuna esparago eharra, Bai. zainzuria eharra, eta gero txangurua beteta, ez daka, Oso nabiltza. ez urtantatik ganez, ondo errepasatuta dago, txangurua, Bai, arantxan lana, bai. Arantxa lana, arantxa, ondo prestatuta ekarri duzu, txangurua. Oso goxua dau, Manol, hasiera ona. Hau izango da gaurko lehendabiziko platera, orain bigarrena etorriko da. Eta bitartean gogorazi guztioi beste aukera badaukagula ikusteko programa. Programa bai, nahieran, EITB-ko gure saioan, txorien saioan. Eta baita ere beste modu bat, lauki txiki honetan, QR bitartez, klikatu telefonoakin, eta bertan errezetak azaltzen dira bere kantitateakin, eta dotore jarrita. Etxien egiteko, badakizu ez erresa dan, animatu. Eta orain, bigarrengo platera dator. Eta bigarrengo platera, arrai kontuak izango dira. Badakizue, merkao jartzunen jarduten duela lanean, bertan dagoen jatetxean, eta handikan ekarri ditu, arrai guzti hauek, ze aukera zabala, ezta? Baina horiek noiz kontatuko ditugu? Oan datorren platerian, ezta? Bigarrengo platerian. Hori da. Hori da, zuek itxaron pixka bat, bere gatoz, bigarrengo platerakin. Zein izango da? Hoi geogiko ziko da, baina arraia izango da, seguru. Hori da, bere gatoz.